Zortzigarren atala. Pertsona orok dauka konstituzioak edo legeek gizon emakumeei aitortzen dizkieten oinarrizko eskubideak hausten dituzten ekintzetatik babesteko, norbere herrialdeko auzitegi aginpidedunetan errekurtso eraginkorra jartzeko eskubidea. Lurralde bateko legeek eta konstituzioak pertsonen oinarrizko eskubideak euren testuetan jasotzen dituzten arren, askotan ez dituzte errespetatzen. Horregatik, atal honen helburua pertsona orok bere eskubide konstituzionalak urratuak izan direla ikusitakoan epaitegietara jotzeko duen eskubidea bermatzea da. Besteak epaitzen ditugunean, epai absolutuak egiteko joera izaten dugu. Tipo hori oso da jatorra. Beste hura ordea, galtzaundi hutsa da. Zortzigarren atal hau, gure eskubidez ari denean, konstituzioak eta legeek bermatzen dituzten eskubidez ari da. Eta epaitegiak aipatzen dituenean, gure lurraldeko epaitegi eskudunez ari da. Epaitegi eskuduna dioenean, zuzenbidearen arlo jakin batez arduratzen direla, esan nahi du. Esaterako, bere eskubideak ikastetxe batean urratuak izan direla salatu nahi duen pertsona batek, gai horretan eskuduntza duen epaitegi batera jo beharko du.